Agur, zer karta jokoan ari zarete? Agur, musean ari gara. Zer da joko hori? Nondik heldu da? Mus karta jokoa oso zahara da. Orain dela, ja 300 urte Larramendi jesuistak mus hitza erabili zuen, baina hitzaren jatorria ez dugu ezagutzen. Gu frantzeetik, latinetik edo euskaratik datorren. Gaur egun Euskal Herrian eta Amerikan muslari asko daude, eta mundu mailako euskaletxeetan jokatzen da musea. Zer dira karta bitxi horiek? Musean 40 karta ditugu. 4 familia daude, ezpatak, bastoak, kopak eta ureak. Familia bakoitza 10 kartak osatzen dute. Batetik zazpirat, txota, zalduna eta erregea. Karten balioa zenbakia bera da. Hala ere, txotak, zaldiak eta erregeak 10 balio dute. Ongi, baina zain dira jokoaren nondik norakoak? Helburua mundu gaien lortzea da, eta karta honenak edukitzea edo hori sinestaratzea. Biziki ongi da, baina nola jolasten dugu? Hasteko 4 karta banatzen dira erlojuaren kontrako norakoan. Denak ados badira, mus esan behar dute eta kartak alda litzaket. Gero, 4 fase dira jokoan. Handira, karten segida da errege, zaldun, xango eta zazpitik bata arte. Txikira, tipia, batetik errege arte. Pariak, sinplea, 2 karta berdin-berdin, media, 3 karta berdin-berdin, doblea, 2 pare sinple. Jokoa, 30 puntu baino gehiago ukan behar dugu. Joko unenak 31 puntu ditu. Gero, 32, 40, 39, 38, 37, eta bar, 33 arte. Eta inork ez badu jokoa, bukatua da, ala ez? Inork ez badu jokoa, beste fase bat izango da. Puntura. 30 da onena, eta gero 29, 28, eta abar. Eta nola pasatzen da jokoa? Muslariak 4 aukera ditu. Lehenik, paso esatera, bere kartak txarrak direlako. Bigarrenik, imido esatea. Kasuan, jokoa hasten da, imido lehen eskaintza delako. 2 puntu jokatzen dira. Ondoren beste taldeak 4 aukera ditu. Tira esatea, joko txara du eta puntu bat hartuko du aurkariak. Iduki esatea, partida bukaerant, 2 puntu hartuko ditu emaitza hobea duen taldeak. Goiti hotzea, 2, 3, 4 gehiago esatea. Eta horren ostean, tira, iduki edo hor dago esan daiteke. Hor dago esatea, karta oso onak ditu, edo gezur handia da. Ordagoaren barruan, erantzuna tira bada, 2 puntu dira etxi ez duen taldearentzat eta kanta esan ez gero, uberenak irabazten du partida. Hirugarren tira, 2, 3, 4 eta bar imido da. Erantzuna imido berdin da, baina puntuak desberdinak dira. Eta laugarrenik, hor dago, erantzuna da, tira puntu bat edo kanta, partida oberentzat. Ongi dago, baina ontsa jokatzeko, ene lagunaren jokoa asmatu beharko nukela entzun dut. Egia da, ala ez? Bainoski, hortako keinu zoin batekin zure jokoa jakinarazten ahaldiozu lagunari. Baina kontrakoa ere bai. Zer dira keinu horiek? Jokolari batek bere jokoaren informazioa emateko. Keinuak egin diezazkioke bere kideari. Kasu egin, keinuak egiten badituzu, isila izan beharko duzu. Arreri horak zure jokoa igar dezake eta. Talde bakoitzak keinuak sorditzake? Ez, keinuak arautuak daude. Bi erege, beheko ezpaina oska egin diogu. 2 bateko 1000 atera. Mediak ezpain ertzaren tiraketa alde batean. Dobleak ezpain ertzaren tiraketa aldeetan. Jokoa. 31, begi kliska bat. 32 edo 33, betileak goratu. Puntura. 34
Ama, begi kliska bat. 29, Espain etzaren tiraketa alde batean. Kasu, 29rako pareen eskaintza ondoren kainua egin beharko duzu. Interesgarria da, baina zaila ere bai. Non ikas nezake musean? Lehen saiakeretarako elkarrekin jolas dezakegu, eta gero, Bordeleko Euskaletxeko hilabeteko musgaualdietara etor zaitezke. Nork daki, behar bada datorren urteko txapelketako irabazlea izango zara. Azalpen gehiago behar baduzu, Grazian Bordegarairen gana jo behar duzu. Mil esker, eta partida hon.